Jeremias profetaren liburutzen. Egun haietan buruzagiek esan zioten erregeari. Jeremias honek bizia zorro. Bere hitzez, herrian gelditzen diren udariak eta herritar guztiak ardura gabetu besterik ez du egiten. Ez da ari herriaren onerako, kalterako baizik. Sedekias erregeak erantzun zien. Zuen esku duzue, erregeak ez dezake ezer zuen aurka. Hartu zuten beraz Jeremias eta errege familiako Melkias printzearen putzuan sartu zuten. Sokaz jaitziz. Putzua kartzelako atarian zegoen eta ez zuen urik lokatza baizik. Jeremias lokatzetan sarturik gelditu zen. Ebed-Melek jauregitik erregeagana joan zen eta esan zion. Errege jauna, gaizki jokatu dute gizon horiek Jeremias profetarekin. Putzura bota dute eta goseak hilko da bertan, ez baitago ogirik hirian. Orduan, agindu hau eman zion erregeak Ebed-Melek Etiopiarrari. Hartu zeurekin 3 gizon eta atera Jeremias profeta putzutik, hil baino lehen. Jaunak esana. Hebrearrei egitako gutunetik. Senideok, hainbat eta hainbat testiguz inguraturik gaudenez gero, uz dezagun oztopo zaigu guztia eta inguratzen gaituen bekatua. Eta ekin dezagun etxigabe aurrean dugun lasterketari. Jarditzagun begiak sinismenaren iturri eta betetzaile dugun Jesusengan. Honek ere, itxaro zuen zorionagatik, gurutzean hiltzea onartu zuen, heriotza lotsagarria zela kontuan hartu gabe. Eta orain, Jainkoaren tronuaren eskuinaldean eseria dago. Izan ezazue bada gogoan, bekatarien aldetik, halako erasoaldia eraman zuen ura. Adorea gardu eta etxi ez dezazue. Oraindik ez zarete bizia galtzaren iritsi bekatuaren aurkako zuen borrokan. Jaunak esana. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, lurrean sua jartzera etorri naiz, eta nahiago nuke dagoeneko sutan badego. Heriotza guretan murgildu behar dut, eta hau larria hori bete arte. Munduari bakea ekartzera etorri naizela ustea duzuen. Bakea ez, banaketa baizik. Zeren hemendik aurrera, etxe bateko 5 senideak banaturik egongo baitira. 3 biren kontra, eta 2 3 kontra. Aita semearen aurka, eta semea aitaren aurka. Ama alabaren aurka,
eta alaba amaren aurka. Amaginarreba errainaren aurka eta erraina amaginarrebaren aurka. Jauna esana. Jaunaren hitzak beti eskatzen du halako interpretazio edo hermeneutika lan bat egitea modu zuzenean ulertzeko. Hau da, esan dezake, ez dezakegu hartu Jainkoaren hitza eta nola nahi ulertu bakoitzari datorkion bezala. Hori izan duzan esate baterako erreforma protestantearen garaian Luterok defendatzen zuen korriente bat. Libre examen edo esan genezake Jainkoaren hitzaren azterketa askea izango litzateke bakoitzak ulertzen duen modura bizitzea. Eta horrek esate baterako protestantismoak ekarri du ez dakit zenbat adar ezberdin egotea. Eliza Katolikoak ordea beti bilatu du halako interpretazio ofiziala. Bilatuz Jesusek bidalitako mezua modurik egiazkoenean ulertzea. Hau da, liburu santuetatik datorkigun mezua modu zuzenean ulertzea. Eta horretarako daude zenbait irizpide erabili beharrekoak. Esate baterako genero literarioa izango litzateke bat. Ez dugu berdin entzuten parabola bat, hau da Jesusek asmatutako ejemplu bat edo gertakizun historiko bat. Baita ere, gara gertako mentalidadea, esamodeak, ohiturak ezagutzea oso lagungarria da modu zuzenean interpretatua izateko Jainkoaren hitza. Eta beste irizpideen artean badago bat garrantzi berezia dutena. Eta da koherentzia irizpidea, koherentzia kriterioa. Hau da, ez dezakegu ulertu Bibliako pasarte bat besteen modu kontraesanean bezala, besteen kontra bezala. Ez baitaiteke kontraesanik Jainkoaren hitzarengan. Horregatik, koherentzia esan genezake irizpidea ezinbestekoa dugu. Testu batek interpretazio bat baino gehiago eduki baldin baditzazke, beti modu koherentean ulertu beharko dugu besteekin. Eta hori ezinbestekoa da modu zuzenean ulertu behar izateko. Gaur entzun dugun pasartea, nik esan duke, hain zuzen ere, horietako bat dugula. Ez da evidentea, eta batzuk modu literalean ulertuta, esan genezake, ulertu zezaketen modu okerrean. Esaten bai dugu Jesusek, uste aldezuen, pakea ekartzera etorrian bezala. Pakea ez, banaketa. Bakarren batek ulertuko balu, Jesusek banaketa, divisioa, gatazka edo gerra nahiko balu bezala, modu okerrean ulertuko duke gaurko testua. Erabat, Jesusek eskatzen batigu pakea, adiskidetzea, elkarrekin ongi etortzen saiatzea, eta gainera hori kristautasunaren muina kasik dela esan genezake. Horregatik, bakarren batek ulertuko balu gaurko testu beste testu ingururik gabe, edo bakar-bakarra hitz hauekola hartuta eta interpretatuko balu Jesusen borondatea dela banaketa eta divisioa egotea, ez duke behar bezala ulertuko Jesusek biharren mezua. Jesusek testu honetan batez ere esan ediguna da zer gertatuko den. Testu profetikoa dugu. Ez digu esaten berak zer gertatzea nahi duen, baizik eta etorriko dena aldez aurretik nola bate iragartzen. Beste zenbait testutan, baita ere aipatzen du Jesusek, persekuzioak egongo direla bere ikasle esaten die. Baina ez du esan nahi
berak persekuzioak nahi dituenik. Ez da guk persekuzioak bilatu behar ditugunik ere. Baizik eta etortzen direnean eta bere ikaslei batez ere hoxe ulertarazi dizien, beti etzen errexen izango kristau izatea, eta prest egon zitezen esaten die Jesusek hori bere ikaslei. Gero, apostoluak izugarrizko persekuzioak izan zituzten eta denak joan izan ezin martiri zituzten. Guk gure inguruan ez dugu alako persekuziorik, baina beste lekutan biziko bagina ezingo genuke. Hemen elkartu, lasai-lasai, elizazabalik, erdi izkutuan ibili beharko genuke, edo beste garaietan bizi izan bagina. Horregatik, Jesusek ez du esan nahi beti hori egongo denik, edo berak hori nahi duenik, baina gerta daitekela bai. Gauza bera banaketarekin, gauza bera dimisioarekin. Jesusek ez du gu banatuta egoterik nahi. Nahi du bat eginik egon gaitezela. Bila dezagula, maitasunaren bidez, eta adiskidetzearen bidez, eta ulermenaren bidez, eta barkamenaren bidez, bat eginik egoten saia gaitezela. Baina, baitaren nahi du Jesusek guk egia eta justizia defenda ditzagula. Eta batzutan gerta daiteke, egia, justizia defendatzeagatik halako banaketak edo halako zailtasunak sortzea. Beti kristauak inbiarko du karinare handiz eta bilatuz respetu handikin, karinare handikin eta adiskidetzea, bakea, horiek denak bilatuz. Baina Jesusek ere esaten dugu jakiteko, jakin bezala, gerta daitezkela horako gauzak, eta bere ikasleen esaten die, ikaratu ez daitezen gertatzen direnean. Guk eskatzen dugu gure jaunari eman dezagula bere argitasuna. Gure bizitzako une guztietan bere hitzak argituta aurrera segi dezagun fedearen bidetik.
esanez hartzazue eta edan guztiok botatik, hau ere ondoren jarri zarata, itun berri eta betiko aretegoa, zuentzat eta eskorrentzat bekatuak barkatzeko isunik direna, eriztu hau nire garri.
egin